Piton sugea. Zeharka hitz egiten dudala? Zeharka nabilela? Eta zer? Bada horregatik hain zuzen, marra zuzenari diodan amorru eta gorrotuagatik hurbildu nintzaion berari. Ene Piton suge maitagarriari Jimma Elefna plaza Maroko hartan. Eta igualak ginela iruditu zitzaidan, benetako izaera ezkutuari dagokionez esan nahi dut. Maitasun beharrak narrasti eta bihurri bilakatzen baikaitu korapilo eta uztai afektiboak sortzen. Nola ulertu bestela, etxera heldu eta osasunez sendo eta oianean ohitutako 2 metro eta erdiko Piton sugea, nire bizkarretik gora igotzen aritzea, laztanera betiz nire belarriak amuntxuki lastanduz hastea. Esaidazue zer esan nahi duen horrek, norbait maitatzeko behar ikaragarria duela ezpada. Animalia gajoa, kariño faltan hiri handi honetan. Eta nire lepoa inguratuz bere burutxo berdea aurpegira begira geratzen zaidanean, egungo populazioaren hazkundea hitz egiten diot nik. Nola hirian gero eta jende gehiago dagoen gu gero eta bakarrikago gauden bitartean. Eta horrelakoetan ez dago munduan berak ematen didan baino besarkada estuagorik, sutsuagorik, burutik hasi eta hankapuntetrainoko besarkada. Sentsazio esplika ezina ene Piton maitea. Eta hori ezin dute ulertu etxera etorri eta hirian naufragatutako Piton suge ederra, sofan etzanda ikusten dutenek. Are gutxiago lurrean biribildua aurkitzen nautenean. Eta zaila egiten zait ezertxo ere ulertzen ez dutenen galderei erantzuten hastea. Ea zer jaten duen nire piztia horrek, ea akuririk edo arratoirik ematen diodan. Eta ziur nago, erotzat hartzen nautela noiz zirentsiko nauen zain nagoela, aitortzen diedanean.